Gure historia galtzen badugu, gure ADN galtzen dugu, eta ja ez dakigu nortzuk garen, ez da nora jo behar dugun. Beraz, ez da bakarrik eraikin bat, ez da bakarrik ondarea, da gure kulturaren parte handi bat. Toki batek bakarrik hartzen du gure historia guztia, eta Beloagaren kasua hori da. Arkaleko haitzetan eraikia, Oiartzunen, Beloagako gaztelua ezezaguna zen herritarrentzat orain dela urte gutxi batzuk arte. Inguruko historialari eta laguntzaile talde bat izan zen eraikina ahanzturatik berreskuratu zuena. Gaztelua estaltzen zuten sastraka kenduz eta berreraikuntza proiektu bat abian jarriz. Agerian gelditu dena, Erdi Aroko gaztelu bat baino askoz ere gehiago da. Gure historiaren kontakizuna da, Nafarroa independentearena. 1200ko konkistaren arrastoak dira, baita erromesen urratsenak, karlistaldietako liskarrenak edota frankismoko esklaboenak ere. Etorri nintzen ni ikustea pixka bat nola zegoen, eta egia esan, beste motorrean jo nintzen, ez zelako deus ere ikusten hemen. Zegoen dena sasiz eta otiaz eta dena jana, eta azkenean bueltan ikusen dituen, dorreko artean on zegoen, baina justu, untzak eta larrak eta pixka bat baztertuz. Jendea harrituta dago, aurkitu den materialarekin, material kopuruarekin. Erdi Aroko 32 uste dira agertu ziren txanponak. Esan bezala, eraikin txikia zen, militar gutxi batzuk defendatuko zuten, dorre batzun, inguru arresitu bat, alji bat izango zuen, oraindik ez da topatu, baina gaztelu guztiak dakate. Eta, edukiko zuen gaztelu guztiak dakatena, ez? Gezileioak, saeterak, atea goran, erreza da imaginatzea seitxure izan zezakeen. Hogeigarren mendean ere, frankismoaren esklabuek bertan eraikitako defentsa lerroak lekuaren balio estrategikoa azpimarratzen du. Tenemos calculado entre los diferentes batallones que estuvieron trabajando en la zona de Oarzaldea y en Oiartzun unos 12.500 detenidos, o sea, que estaban purgando sus penas, ¿no? En los batallones de trabajadores. Estaban en unas condiciones penosas, o sea, al principio no tenían ni barracones, dormían debajo de las rocas y luego la alimentación es que no había alimentación. Estaban en una situación, de hambre. Beloagak historiako garai nahasi eta erabakigarrietara eramaten gaitu. Bere paisaia ederraren eskutik, antzinatik bertan bizi izan den herriaren bidean murgiltzen gaitu, ibilbide ikusgarri batean barrena.